bueno, orain Xabier Arruxet eta Anaiz Agirre ditugu hemen. Xabier eta Anaiz bizi mugimenduko kideak dira, bizi mugimendua ezagutzen ez baduzu esango dizuet, bueno, Baionan duela egoitza eta mugimendu altermundista badela, eta mugimendu ekologikoa eta krisi soziala biak uztartzen dituen mugimendu bat. Bai teorian eta praktikan, gehien bat praktikan, seguraski, eta alternatibak sortzen eta eratzen, ba, indarrasko handia egiten duena, ez? Besteak beste, orain Baionan egin zen alternatibaen herria antolatu zuten, orain 4 urte edo, eta aurten berriro, orain 5 urte eta aurten berriro antolatzen duzue. Bueno, esplikatuko digute zein dan bere jarduna, ez da? Horren aurretik nik galdera batzuk jarri nizkien gaiarekin lotzeko, ez da, pixka bat, horrelako mugimendu batetik nola ulertzen duten utopia, pixka bat gogoratu orain dela 50 urteko, 78ko hamarkada horretako, ez justu urte horretako, baina mugimendu hartan sortu ziren balioak eta aldarri haietatik zer ikasi duten, eraginek izan duten orain bizi bezalako proiektu bat sortzerakoan, eta nola baloratzen duten orduko balio horiek zertan geratu ote diren baita ere gaur egun, ez? Merkatuak irentsi ote dituen edo zerbait geratu ote den. Eta azken galdera, eta hori izango da seguraski beraien funtsa esatea, eta gaur egun zer, ezta? Eta gaur egun zer proposatzen du bizik, ze alternatiba bi eremu horietan. Ba, nahi duzuna. Bai. Ba, egun ondeneri, entzuten da, bai. Ba, mire eske, gomitatzeagatik eta sagitza moduan nola Anaiz eta biak lasaituko gira segidan, gu gira informazio edo datu pasatzaileak, ez bortzaz olako ariketetan aditu edo arituenak, eta saiatu gira ba, galdearen ba, arloan, ba, albestain bat bizik jorratzen dituen bai gogoetetan, bai nola erran praktiketan, ba, albestain bat elementu biltzea zuei pasatzeko. Hiru ordu laurdeneko ariketa honetan ez balin bada dena pasatzen, badira 12 batzu hartu ditugunak, idatziak egoiten alko direnak eta laguntzen alko dutena osatzen, ahaztu ditugun elementu batzu edo zenta pentsatzen dugu aipatu diren orain arte ikusi ditugu entzun ditugun gogoetekin, eta bai, badirela elementu batzu ere lagungarria izaiten aldirena, hori bat erraiteko beraz parte idatzia eskuragarri izaiten alko dira, eta bigarrena ere da, ba, baditugula dokumentotxo batzu hemen ere, ba, oroitzapen gisa eta erabiltzen alko dituzuena, eta bakotsak badu bere ba, nola erran balioa, bat da biziri buruzko ba, orkezpen liburuzka bat, pixkat ez egutzeko ba, oraia 10. urtean sartuko den mugimendu altermundialista ba, ze ezaugarriekin eratu den eta ibiltzen ari den, eta beste bat, ba, orai, sagitzan egin den bezala, alternatiba 2018ren aurkezpen ba, dokumentotxo bat eta pegatina batzu, ba, laua izetara, aurtengo alternatiben erriskak, lurralde mailako alternatiba emanen duen, nola egiten da, ba, ikusgarritasuna ba, azpimarratzeko, eta horren aritik ere izanen da gure hitzaldia, jarai baita Euskal Herria buru jabe egitasmoaren azken finan sarritzaren berri emanen dizuegu, alternatiba 2018ik ba, lurralde mailako alternatibak dituelako aurkeztuko aldaketa klimatikoari eta krisi sozialari aurre egiteko. Ez? Orduan, mintzatuko gira, ba, nahaz bat, lehen partean nik eginen dut, eta gero Anaizek ukanen du ere aportazioa beste Euskal Herria buru jabe proiektoren aurkezteko unean, eta osatuko gira gero bukaeran zuen galderekin. Labur biltzeko beraz, sartzeko mamian, utopia gu gai hori ez dugula berez lantzen, baina batzuk diote ez, prosa egiten dela, jakin gabe prosa zer den, intz egiten dugula prosa ezagutu gabe, eta utopia aipatzen delarik, ba, beti guk ez dugu egin mintegia ez atzo, eta gago izan doidoia hasi, eta ba, iztegian txekatzen da, ez? Eta utopia azken fina, ba, alegiazko herri bat, gobernu ideal batek kudeatzen duen populu uros batekin. Gutxi gara bera hori egiten alda, edo sozial edo politika mailan ideal bat, egoera erreala konduan ez duena hartzen. Hori ere ikusten da, eta bukatzen da ere, pixkat ezin gauza iduri duen kontzeptu edo proiektu bat bezala
jenden buruan hiru elementu horiek pixkat etortzen dira utopiarekin. Eta horiek kontsideratuz eskuragarri diren lehen definizioetan, ba, zer da biziren hurbilketa. Eta bo, hartuko dut esaldia zen, eta sintetikoa da, eta esplikatzen du, biziren aurkezpenak dio, bizi 2009an sortu den mugimendu altermundialista da. Ipar Euskal Herrian ari dena nagusiki, larrialdi klimatiko eta ekologikoaren arloan, justizia sozialaren alde eta ildotik, gustatzen ditu, gaur egun ja 600 pasakide ditu. Ja hortan badugu elementu bat, altermundialista, beste mundu bat posible da, eta ikusten dugu utopiarekin sozial edo politika mailan ideal bat aipatzen dena, ez? Orduan, galdera bazen utopia nola ulertzen duzu bizikoek, ba, ja beste mundu bat posible dela, ba, aipatzen dugu ezaugarrietan. Eta horren azken finean ba, gauzatzeko, beste esaldi bat ere interesanta, sarritzen dena, eta hori ere astapenetik etorri dena, eta laguntzen duena pixkat ulertzen zein integratzen duen, azken finean aldaketa klimatikoaren arloan 2009an Ipar Euskal Herrian sortu den mugimendu batek, nahiko laste bere hausnarketetan hainbat elementu ia integratu ditu. Egan nahi du papeltxoetan ziren berde, gorri, kolorez berdin horiek jada ikusten dira. Naiz da berriz irakurtzean dokumentoa eta galdera uztartzean utopiarekin, ba hor ditut loturak argikiago eginez. Irakurko dizuet, sarritzan erraiten duena, ez bizik. Oraingo krisi ekologikoak, klimaren aldaketak, energia fosil eta lehengai eskuragarrien eskasteak, biodibertsitatearen gainbehera kezkagarriak eta bar, lurreko baliabideen mugak non diren agerian ezartzen digu. Hori aztarneko ekologiaren kontua, ez? Ekonomia kapitalista eta gure garapen eredu produktibista baliabide agapeketaren eta norbanakoen biztanleriaren, komunitateen, estatuen eta kolektibitateen arteko lehian oinarrituz eraiki dira. Ja maiten ditutu, egoera lasten duten hainbat ezaugarriren izenak identifikatzen ditu, ez? Eredu jendarte, eredu nagusiki den jendarte eredu hori. Eta azken partea, logika horrek serioski kaltetu ditu gure planeta eta honen oreka handiak, eta orain gure jendartean eta bizidunen munduaren zati handi baten etorkizuna, bera, etorkizun hori bera, mehatxatzen ditu. Erronkak beraz, argiak dira, jakinak eta zenbatuak. Hori ez dira militante batzuren buruetan ziren datu batzu, da, gerotak ego zientifikok azpimarratzen dituzten elementuak. Eta bereziki dena orai jokatzen ari da. Larri aldi hori ere azpimarratzeko. Hori zen sarritzako dokumento bat, astapenetik biziko itunean kide guztiak izenpetzen zutena integratuz elementu horiek, ez? Hori konduan hartuz, hobeki ulertzen da, biziren lema bat, aldaz dezagun sistema eta ez klima. Eta hortan, utopiak duen beste ideal bateri buruzko joaiteko behar hori senditzen da. Eta beste aldetik ere, ba, altermundialista terminoak esplikatzen duna, beste mundu bat behar da, beste mundu bat posible dela erakutsi, eta martxan dela aldarrikatu eta erakutsi ere. Elementu batzu gaur egun ere praktikan direlako, ba, alde oneruntz joaiten direnak, ez? Eta bukatzeko utopiaren terminoarekin gaur egun nola ulertzen du bizik, orain arte formalki erantzun da gai hori, eganez, utopia dela azken finean zentzu ezezko hortan, ez? Ezin gauzatua iduri duen kontzeptu bat edo proiektu bat. Zentzu hortan hartzen badugu utopia, ba, bizik erabilitu horako formula azken finean zela, utopia gaur egungo eredua beti erekoa dela pentsatzea da. Ganai baita, estatu batua baten bizimoldea 7.000 biztanlei aplikatu nahi badugu, ba, 5 edo 6 planeta behar ditugu. Eta nola hori indiok ez digun ba, garantiarik emango, atxemango ditugu 5 edo 6 planeta, ja badakigu, ate bideo hortariko egiten dena, ba, PKR-karat edo egora alatzera joiten dela. Eta orduan, eta Europarekin berdin da, Europaren ereduak mundu osoari 7.000 biztanleri kopiarazten badugu, ba, hor ere, 3 edo 4 planeta. Eta hori ez du diguten ez aurkitzen, nahi du akatsa hortan funtsezko edo erroa hortan dela, ez? Eta horregatik, ba, bizik lehentasuna edo, praktikan diren alternatibak den gehiengoari
aplikatzen aldirenak eta iraunkortasunan ba, sustraitzen direnak azpimagaratzera, jendarte solidario eta iraunkor bate buruz joaitea azpimagaratzen dela. Azken finan utopikoa iduri balu horrek astapen batean, ba, utopiko zentzu negatiboan, hauri ez da posible, ameslarien kontua da eta dena, ba, azpimagaratuz gaur egungo eruduak, duela ezin jasangarritasun bat eta ez duela gerorik, ba, sinesgarritasun gehiago hartzen dute, ba, alternatibak konkretu horiek. Beste galdera, nola lotzen zarete, ba, irurugoi amarkadako, iruita zortziko, ba, udaberri hartatik, ez? Eta, bo, labur biltzeko, hor, garaian irautza antiautoritario bat bezala labur bildu zen, frantses estatuan hartzen bada, kultur sozial eta politika arloko kutsua zuena, kapitalismoaren edo kontsumerismoaren kontra dominatzaile Ipar Amerikara, baina estatu mailako ere podere eskuindarraren dominazioaren kontra, hori guzia labur bildu zuen, 1978ko maiatzak. Ba, nik hartuko dut hor, ba, nola lotzen den gauza hori, kontua da gaur egun bizi sortu delarik, ba, bi ardatz hartu dituela, bat da, aldaketa klimatikoak behartzen gaitu, da berotegi efektuzko gasak isurtzea egan nahi du. Erregai fosilak, energia fosila, lur azpian dena, hori atmosfera dezartzeak, ba, gure bizi baldintzak aldatzen dizkigu moldu oso bizkorrean. Gure ekosistemak, gure ingurumenak aldatzen ditu, eta gure adaptatzeko edo egokitzeko denbora hori eta gaitasun hori oso txipia da. Mamutek ez dute egin, duela hamar edo zekizun bat mila urte, eta gure ekosistema aldatzeko akostak ba, itxasoak hartuko dituelarik, ez dakigu nun ezari jendartea kostan dena. Ez da, eta olako kudeaketak oso zailak dira. Beraz, aldaketa klimatikoak behartzen gaitu erregai fosilen kontu hori eta dependentzia hori ba, erabat aldatzera, ez gehiago horren gain kondatzea, eta beraz, ja etortzen da, ereduz aldatzea bai, elikadura arloan, garraio arloan, irigintzan, kontsumo, ekoizpen, arlo guztiak. Hori elementu bada. Irautza bat ezan nahi du, azken finan, da ustarketa egiteko 1978ko elementuekin, ez? Eta bestea zen, bizik ere elementu bat hartu du, justizia soziala, da jendarte batean pertsonen arteko beharrezkoa den elkartasuna, edo eskubideen berdintasuna definitzen du, hori justizia sozialak, ez? Eta elementu hori kontuan hartuz, ba, behar dela, aterabideak behar direla bultzatu. Bai, larrialdi ekologikoa, eta bai, justizia soziala horren premia, ba, aterabideak ez gutxi bat zuntzat egiteko, ba, nantenek elgarrekin ateratuz. Adibide grafiko bat zen, Estatu Frantsesean 75 milioi biztanle badira, kopurua handiak emaiteko, ez dakite Euskal Herriko datuak, baina, ba, baziren 40 milioi auto. Eta kontua da, eredu hori ze egin behar da. Txinatarrak hartzen baditugu, miliar bat eta 400 milioi balin badira, zenbakiak gutxi gora bera onartuz, ba, uste dut autoen kopurua 100 milioietan mugatzen dela. Estatu Frantsesean, ba, hiru biztanlentza bi gotxe balin badira, nok debekatu diko die moralki txinatarre erraita zuek ere eskubidea duzue, hiru biztanlentza bi gotxe ukaitea. Eta hori badakigu, aztarna ekologiko ikuspuntutik, bai eraikitzeko gauzak, bai satsuduraren ahlotik eta dena, ez dela bate hori atera bidea. Eta Galean auksinion bezala, telebistan ez da bate hori kezka hori aurrean emaiten. Da, denek kopia dezagun, bai mobilitate eredu hori, denek segi dezagun, ba, elikagaien ahloan ere eredu bat, eta hori ere, ba, aztarna ekologiko oso txarra duena, ba, kalteak sortuz bai atmosferan eta bai aldaketa klimatikoan eta bai ingurumen orokorrean, ba, oianak eta kenduz, hiriak edo bihiak izatzeko eta olako elementuak, ez? Beraz, hori guztiak ikusiz, labur biltzeko eta espiritua txikitzeko 1978ko irautzetan zen formulekin, ba, ezagutu ez ziren debekatua da, debekatzea, talakoak, baina bizika elementu bat hartu du, ba, labur biltzeko bi uztarketa horiek, eta da, askotan erraiten da, bai, bizkotxa behar da, edo, bizkotxa, bai, behar dela partekatu, bai, hori bai, dudarik gabe, nahiz eta frantses lehendakariak ateratu duen, no? bai, partekatu aurretik behar dela eraiki bizkotxa, eta horretik behar direla indar eraikitzaileak batu, aztuz jendartearen balioa hortan, baina, kategoria bat bakarrik goraipatuz, baina kontua zen biziren irudian da, bizkotxa bai, dudarik gabe behar dela partekatu, baina errezeta ere behar da aldatu, zenta dugun bizkotxa, satxutua da. Eta ezin da ospatu partekatzean pohoska edo parte txipiak haunditua dela ezin da egan hori irautza edo iraubazpen bat bezala ezari, eta gainera,
filosofia horrekin, ba, porroska kaundiako direlako, porroska pozoindua, pozoindua gelditzen da. Ez badigute, ez badugu bizkotxa horren egiteko molde hori, ba, beste molde bat pentsatzen, ala planetaren geroa fundituz, ba, ez du gehiago balio izango porroska edo partea handi bat dukaitea, ez? Hori aski da aipatzea Fukushima ondoan bizi diren jendei. Jakiteko haiek ze baldintza duten, ze lorpen edo herritartasuna nola bizitzen duten, ba hoe guztiak desagertzen direlako. Gero zertan bilakatu dira ba balio haiek eta kapitalismoak irentzi ditu dituenez. Asko gauza etorri dira 68ko iraultzatik landa eta gero astean aipatu den neoliberalismoa ongi izatearen estatuak holako zaharkitu aire bat eman diote, ez duela babesten, eta pribatuak beharko zituela erronka horiek bere gain hartu, eta Thatcher eta Reagan etorri dira, eta horiek plaza publikoan gehiago pribatuaren eraginkortasuna denen onerako saldu dute, eta gainera, erganez, ez da alternatibarik, there is no alternative, Iruñan egin den alternatiben riskak, ekainaren bian, ongi irudiztatu duena hori, espikatuz, ze espiritu garai hartarik ere oraino hemen dugun. Bai, beste bideek ez da behartuak gira segitzen hildo hortarik planetaren minimoak edo kontuan hartu gabe, eta bientarteren gehiengoak dituen beharri ere azken finan, ba, ez erantzunez. Eta olako formulek, ba, gehiengo hartu balin badute ere, testu inguru hortan landu behar dela orai posible direla eta alternatibak martxan direla eta horrekin behar dela bizkat azken finan ez utzi zokoratzen, baina erdiguneratzen antidoto diren eredu batzu. Eta gaur egun zer, eta hortan sartuko gira bizkat gure mamiari buruz, gaur egun bizik egin bezala ez, izgutitan definitzen derarik, bere ezaugarritan atxemaiten dugu espiritu erradikal pragmatiko bat. Atxeki beharko da hori, erradikal pragmatikoa, txuraz aipatu duzu atzo, bortizkeriarik eza aktiboa, ere da bere ezaugarrietan, tokikoaren eta mundu mailakoaren arteko lotura, umorea eta irudimena proposamen eta alternatiba zehatzen zerbitzuko. Eta hori ikusi zen, ez da, biziren propioa bakarrik, baina alternatiben errian Iruñan egin duten justuki pedagogia zen, zaharkitzera, jaren zaharzen diskurtso hori, Margaret Thatcherren errepresentazio bat, eta esplikatuz nola absurdiorat bultzatzen duten nolako logika batzuk, sinesmera emaiten bada haietan, ez? Eta hori dira biziren ezaugarrietan, eta berdin, erradikal pragmatismoaren aurkezteko, erabilitzen aurkezpen bat, Anaizek hartuko du, elefantearen kontua. Egozu? Galdera hori. Bai, asko gustatzen zaigun irudi bat erabiltzen dugu, nola egin elefante bat oso-osoki irentzteko? Galdera. Ba, aukada jipiak eginez. Hori da, erantzuna, kontua da, elefantea osorik irentztea, saiatu diren guziek hortzak hautsi dituztela, beraz, gure jendartea eta bizimoldeak errotik aldatu behar ditugu. Beraz, hor agertzen da, biziren erradikal pragmatiko programa edo softwarea, elefantearen neugriaz kontziente bagira, eta onartzen dugu, ekitea ahokada tipien bidez. Ardezakego ere kolibriaren irudia, kolibriaren partea egitea. Kolibriaren ezagutzen duzue? Batek ezagutzen duk kontatzeko edo, laibur biltzea? Da, oian gero ekosisteman ezakit non biziren zen, eta bizpa iru iturri baditu, ezakit nungo txoria den kolibria txipitxua, baduena mosko bat, eta Ego Amerika balin bada, Ego Amerikare jandu gondan sutea handi bat zen, eta animali guztiak iresi zoan sutetik. Eta bat batean, batenak basatzen dira urmaelon baten ondoan, baina denak iesi eta kolibriak ikusten du, baina hau, hemen bada ura, hemen bada sua, eta nik zerbait egin behar dut, eta gelditzen da, etortzen da urmaelera, hartzen du bere mosko txipian, tanta bat. Eta atzetik zoazen berantakin eta dena elefantek, gurutzatzen dute kolibri beste aldera joaiten, sutearen gana, eta haiek iesi. Eta elefantea, baina zu nora zoa, sua bada, iesi joan, eta baina sua bada, behar da itzali, sua, eta zerbait egin behar dut, eta
zu nondik zoaz eta dena, eta ze uste duzu ingozura zure mosko txipiarekin, eta kolegiak deus egin gabe, edo bukatu zuen bere saldia genez, nik nire partea egiten dut. Niri tokatzen zaiatana egiten dut. Eta duan, horiek dio, elefanteak horiek aldu direla, eta haiek ere hasi zirela berena egiten, eta horren denen buru lortu zutela, hori zakitu, bukaera nola den, baina esperantzara kolibri partea egitean, ba, elefanteek ere berena egingo dutela, eta egin araztea, ez? Ez dakit argiago den historia, baina. Hori da, eta badakigu ezin dugula mundua bakarrik aldatu, elefante irensteko denek beharko dugu ekin, ez bakarrik konbentzituek, puristek, txirindulaz edo tofu jaten dutenek, baizik eta diru edo astirik ez dutenek, beren hala, autoa dutenek eta gutarik urrun diren autoak hauteskundetan egiten dutenek. Horregatik beharrezkoak diren aldaketek, berekin esperantza bat eraman behar dute, ez dira bakarrik uko egiteak izan behar, baizik eta esperantza, asmo eta amets promesak. Zeren beldurrak edo ezintasun sentsazioak edo itximenduak, azkenan immobilismoa edo ukapena laguntzen ditu. Aintzinatzeko gogoa ukaiteko, aldaketak sortzeko desero sotasun hori onartzeko, geroa konfiantzaz beterik ikusteko behar dugu. Eta gero hori, jada hemen dugu, ozitzen ari da gaur egungo jendartean. Denetan, gure ondoan eta munduaren beste muturretan, borondate honeko gizon eta emazteak jendarte zuzen eta jende eta ingurumenaren ingurumen errespetatsuago baten oinarriak plantan emaiten dituzte. Beraz ez da dena asmatzekoa, badira aterabideak, existitzen dira mundu osoan, eta horiek gure baitan, gure elkartean alternatiba horiek existitzen direnak eta soluzioak direnak, konkretuak, aintzinan ezagin nahi ditugu eta azkenean erakutsi posible dela eta askotan arrakastatua dela ere. Eta osatzeko irudiekin giren einean ekintza erradikal eta erradikaltasun eta pragmatikotasunaren uztartzeko beste definizioa osatzeko zenta lagunduko du gero esplikatzen justuki nola lurralde mailako alternatiba horiek, nahiz eta tokikoak, impresioa duten tokikoa direna, mugatua direna, kolibriaren kontuare laguntzen du, baina beste irudiak ere lagunduko du, baina haiek ere aldaketa klimatiko global horren borrokatzeko beren premia duten eta beren zentsua hartzen duten, eta nola azken finean, bi eskalak bata besta gabe, bagaltzen duten inda. Irudia da, erradikal pragmatikmo tasun hori edo bizik duen programa edo software, bizik eta beste batzuk ere, baina zentzurtan azteko definizio hori lotzen zaio biziri. Alde batetik da, ekintza erradikal baten helburua da, azken finan, errotik aldatzeko xedea ukaitea, edo arazoen erroetara eragitea sistema orokorki aldatzeko, eta ez asaletik bakarrik aritzeko sistema azken finan egokitzeko. Hori zen bi uztarketa horien helburua, eta badira bi oztopo hortan. Alde batetik izan erradikala, nahi dut erradikal errotara joan, baina azken finan ez dut pragmatikotasunik eta ez dut eraginkortasunik. Edo oso pragmatismoa izan, baina erradikala izan gabe, asalean egoiten zira. Eta adibidez zehazteko gehiago ez, erradikala izaitea pragmatiko izan gabe, erran nahi du gaur egun gehiengoa duen sistema horren aldatzeko, gomendatzea, zure rola azken finan bukatzen da, gomendio emaile bezala. Zenta ez baduzu konduan hartzen, sistemaren aldatzea aldarrikatzen dutenak edo dugunok gutxiengoan girela, ez da indarramanik lortzeko aldaketa hori, eta epe laburan hori, inkantazio moduan egoiten zira, edo postura edo jahera bat egongo da, zure erradikaltasun horren aldarrikapena, eta eraginkortasun guztia galtzen duzu, eta inkantazioa gaina hartzen du ekintzari. Eta orduan, hor, falta senditzen da, aldaketen lortzeko, epe laburreko lorpen batzu lortzea. Eta beste aldetik, da,
Bo, ba, goazen ba, beraz, naiz konduan gutxiengoan gira, ba, nalortuko ditugu, nola haiten da, pragmatismoaren bidez helburu labur batzu eta epe laburreko lorpen batzu, gana baita helburu mugatu batzu hautatu, ba, hor kontua da, ba, ikusten dugu gure esku diren hainbat helburu, urbilak direla, eta azken finan, bai, lortzen dugu aurreratzen gira, baina ororen buru azken finan sistemaren gan duten eragina ez dugu neurtzen eta ez dugu senditzen, eta orduan, bai, epe laburrean lortzen direnak ez ditugu lortzen oroko gari, eta gelditzen gira ber ezintasun horrekin ere, zenta gehiengoak jarraitzen duelako, ba, sistema orokorrak orain arte emaiten duen erosotasun molde batean, berdin. Eta orduan, ba, biak ikusten dugu, oztopo batek edo besteak, ba, atera bide gabeko bideetarat eramaiten gaituztera. Beraz, ataka gaizto horietarik ateratzeko, ba, helburua da, azken finean, noski hasi helburu mugatu batekin, eta lortzen alduguna, baina, beren baitan, diferentzia sortzen alduten bi ezaugarri edo behar dira lotu helburu txipi hori. Eta gero uretzen dira, ba, xumetasunez hemen aurkeztuko ditugun pausu txipi batzu. Baina da, alde batetik, beraz, helburu epe laburrean lortzen alden helburu horrek bere baitan eraiki nahi dugun jendarte ereduaren jendarte aldaketarako aldaketa global horreko ideia eraman behar du. Uztartu behar zaio. Naizta txipi izan hor, beti lotura egin behar da, orokorki ikusten den aldaketa horrekin, eta lotura naturaltu, edo erreztu, lehmena, edo lotura hori. Eta bigarren puntua da, ba joztuki, lehen helburu horrek lortzeak indarmetak eta dinamika bat martxan ezartzeko gaitasun aukan behar du ere, eta horrek behin lortzen dela lehen helburu hori, ba, ekintzak kausitu duelako ba, sentsibilizatzen, gauza txipi bat aldarazten, ba, jendek ikusten dute posible dela, gero eta gehiago indartsuago sendituko dira, eta ondorioz, ba, helburu ambiziotxo batzu finkatzen aldira ba, gehiagoren artean, ez? Eta hori egiten da, ben, gero aipatuko da, helburu estrategiko baten palanka efektua. Palanka efektua da. Ba, emaiten duzu, naizta txipia izan, ba, horrek ahalbidetzen du, ba, jende gehiago lotzera datorren ekintzaren definiziorat, ambiziotxoago izaitan, eta lorpenak handitzeko. Eta bizikola definitzen du, apaltasunez, bere erradikal pragmatismoaren ba, ibilbide hori, ez? Eta hori ikusiko dugu egan bezala, ba, klima aldaketa eta lurraldearen arteko uztarketa horrekin, bukatzeko eta burujabetzari lotzen duelako ere horrek, erabilia izan da eskema hori, Gandhik eta 1950ean egin zuten nolako martxa bat, 186 kilometro, India kolonia atzelarik Inglaterraren kolonia bat, debekatzen zuen gatzaren erabilpena, edo gatzaren egoizpena, ez, prozesua ez dut ezagutzen, baina egin zutena zen, ba, martxa bat, 186 kilometro ez, eganez, ba, gu joango gira eta guk itxasotik hartuko dugu gatza. Eta kriston jende pila bildu zen, eta ba, araudi ez zuzen bat gainditu zuzen. Eta hori da, gatza martxa hori, egiten den hori, da pixkat erradikal pragmatismoaren ere ulertzen zenditzeko azken irudia, elefantea baino beste estilo bada, eta ea balaguntzen duen, eta hori kontua da, ebe, joan zirela denak lortu zutela ba, debekatozena egiten, hartu ura eta gatza hortan den gatza, eta horrekin egin zerbait. Eta inglesek debekatu azenez, debekatu eta kartzelatu zituzten 60.000 pertsona, eta baina ororen buruko konturatu ziren ezin zutela ia, gauztan ez da simbolikoa izan legea ustea eta dena, ba hori konturatu. Eta araudia aldatu zuten, eta horrek eman zuen dia ahalduntze bat jende horietan. Ba legea egiten duenak ezin du dena blokatu, eta hau ez dugu zuzena senditzen, eta beraz aldatzen aldugu, eta aldatuz geroz hobeto senditzen gira, eta hartzen dugu ia gure bizi baldintzen, guk kudeatzeko gaitasun bat beste artean, eta horrek zuen, eta hortan da lotura egiten gestu simple bat, eta 15 urte edo berantago, bigarren gerla mundialetik eta gerago, lotutarik independentzia, ba, azteko elementu hori konduan hartzen da, ba, txipez aldatzea, eta jendei, ba, alduntze hortan, ba, ondoko pausuen egiteko, indarra emaiteko, ba, prozesu bat bezala, ez? Hori zen adibide bat ere, ba, erradikal pragmatismo da egiteko. Hala horrekin, labur biltzeko eta usteko da nahizi horrei bere partea aurkezpena egiteko, 15 minuta falta zaizkigu, da
horiekola eta sageran erranden bezala bizi mugimenduak ba, berriz Baionan antolatuko du aurtengo urriaren 6 eta 7an alternatiben erriska. Sortu zen hori 2013an ezezkortasun global bati aldaketa klimatikoa ia berrilarriekin zetorren garaian, estat nazio batuen txosten ilunak etortzen ziren, eta erakusteko ba, ez egon zu Anaizek aipatzen zuen ezintasun hortan, oztopoen aurrean, ja ezinta deus egin eta etxipenarekin, baina ikusi gure inguruan ditugun aterabideak bizi, eguneroko bizian, praktikan emaiten alditugunak. Ba hori egin zen, eta dinamika bat sortu zuen, 2013an bildu ziren Baionan 12.000 pertsona, eta horrek ja eman zuen gero dinamika bat plantan, 150 alternatiben erri egin zen Estatu mailan, Europa mailan, eta bat Afrikan Dakarren, beste bat Haitin, eta holako kontua da, eman duela horrek dinamika berezi bat, eta gako bat ba, antolatzeko eta baloratzeko ditugun alternatibak, eta aurten 2015an egin zen ere gero txirrindulazko itzuli berezi bat Baionatik atera zena eta Parisera joan zena ba, nazio batuek eginen zuten aldaketa klimatikoari buruzko goi gailu hortan ba, sentsibilizatzeko, esplikatzeko zuek erabaki simbolikoak atzen baituzue, baituzuek gutxietxi baloratu lurraldeetan diren aterabideak eta zuek jaiten baduzue ez dela posible guk erakusten dugu posible dela. Horrek ere ba, eman zuen ba, klimari ba, mugimendu sozialean ere importantzia handi bat eta zabaldu zuen aldaketa klimatikoaren borrokatzeko base hori. Eta aurten 2018an, ekainaren 9an joan da ba, beste itzuli bat, alternatiba itzulia, 5.800 kilometro egingo dituena, Parisetik joan da, 5 edo 6 estatu gurutzatuko ditu, pasatuko da 200 lurralde ezberdinetan, aldi guziz, ba, itzaldiak eginez, zer da aldaketa klimatikoa, zer dira horien erronka, nola borrokatu hori, zein dira aterabide faltsuak, eta gurutzatuko du Euskal, Ipar Euskal Herria, baina 4 provintzia kasik joango da Gipuzkoa eta Nafarroatik ere, urriaren 4, 5 eta 6an bukatzeko Baiona. Orduan, ba, itzuli hori izango da berezia, azpimarratzeko beraz, alternatibak eta aterabide faltsuak, eta bukatuko, eta sustut lurraldeen ekiteko molde bat. Parisen egin zen akordio diplomatiko bat, 186 estatu, nazio batukoek adostu zuten bai aldaketa klimatikoa, larrialdi klimatikoa, komplikatua da eta serioa da gaia, behar da mugatu bat kakos bost edo bitan, baina irurte eta gero konturatzen da, ba, neurriak ez dituztera behar reinean hartu, eta hor da justuki azpimarratzeko neurriak ez dituzu hartu, eta gainera hartzeko mailan, lurralde mailan egiten aldira eta goazen gu ere ba, egitea alduguna. Eta hortan dator, ba, biziren proiektua, urriaren 7an egite alternatiba bat, nun izango diren ba, alternatibaren Euskal Herri buru jaberen 9 auzoak, eskata aipatuko ditugunak, nun ikusten dalden ba, ze mailatan arlo bakotxean egiten alden, borrokatzen alden aldaketa klimatikoa, eta lurraldeak eraginkortzeko eta lurralde mailako logika hori pasatzeko. Urriaren 7an etorriko denez hori, 30.000 pertsona hori ikusten dira aldiuntan, ba, dura 5 urteko aurre esperientzia kontuan hartuz, eta ikusi ze dinamika izanen den ba, alternatiba itzuli horrek eginen duen aurreko lan horrekin, eta ja 1000 laguntzaileren ja, antolatzeko lanak hasia dira, dokumentuak hemen ukango dituzue, gero ikusteko, oden main txipian, baina bai zehazkiago presentatuko dizuegu, ba, elementu hori, pixkat, nola kokatzen den gogo eta lurraldeen potentzial hori aurkezteko. Bai, nik aurkeztuko dudana da alternatiban urriaren 7an aterako den txosten baten sarritza. Ara, gure baitan biziko kide hainbat ari dira txosten hori lantzen Euskal Herri buru jabe izena duena. Beraz, hasiko naiz pixka bat diagnostiko batekin gure munduko eta gaur egungo egoeraren diagnostikoa zein den. Gero gure helburuak eta filosofia pixka bat aipatzeko. Beraz, oartzen gira lurretik desloturiko sistema batean bizi girela. Globalizazioarekin espero ziren aurrerapenak edo aurrerapen ilusioak airatu egin dira. Oartzen gira azken hamarkada hauetan industrializazio masibo bat gertatu ondotik ez direla belaunaldi berriak ez direla haien gurasoak bezain ongi biziko.
aberatzen dirutza handitzen den bitartean, gabezia behiro zabaltzen hasi da, baita airearen eta uraren kutsadurak eragiten dituen eritasunak. Azken urteetan klima nahasiagoa bihurtzen ikusi dugu, 100.000 pertsonak ies egin behar izan dute eta behar izaten dute bizitza duin baterako gutxieneko baldintzak, beren egietan ez baitituzte gehiago, eta haietako askok bizitza galtzen dute gure kontinentaren atarian. Beraz, globalizazio honek indikaitzale bakarra du, ba, azkuntza. Eta bizia suntsitzen duenari balioa ematen zaio, do positibotzat ematen da, eta aldiz bizia berritzen duena ez da kontuan hartua. Zergatik, ba, ez baita zenbatzen al, xifreekin. Hau da, eguzkiaren energia, ura, aire garbia, baliabide naturalak, elementu horiek ba, ez dira zenbakiekin balio esten al. Eta hori beraz ez da kontuan hartua gure gizarteetan. Eta gainera baliabide naturalak kopuru mugatutan daudela ez dugu barneratzen. Erresilentzia milaka urteetan garatu duen ekosistemei ez dugu kasurik ematen, alta gu baino eraginko jakoak dira energia eta ura erabiltzen eta gainera zaborrik sortu gabe. Bioaniztasunaren seigarren desagerpen handia eragiten dugu gainera eta ez dugu ez da ere barneratzen gu geu biosferako espezietarik bat garela. Gure bizitzetan ekoizpen ekonomikoa da nagusitzen. Gure buruak robotak bezala jatatzen ditugu eta ahulak direnak edo akatsdunak, ezberdinak, zaharrak ezkutatu behar dira. Ekonomian ekoizten ez dutenak mespretxetzeraino heldu gara. Beraz, errentagarritasuna denetan izanik, ahantzen dugu ahreman batzuk ez direla leian oinarritzen. Hau da, aurrak zaindu eta ezi, adiskeden arteko laguntza eta auzolana, zaharrak edo eri direnak zaintzea, beharrezkoak diren ekintza horiek, azkenean begirune oso gutxi jasotzen ohi dituzte, alta desagertzen direnean sistemak ezin du gehiago. Eta jendeen arteko eta gizarte harreman horiek ez dira erreski salgai ezartzen. Desagertzen diren momentutik ez dira ordainpeko ordezkoekin ordezkatzen al. Ondasun komunak dauden tokietan privatizazioa beti da erabiltzaileen kalteetara. Eta ahantzen dugu ere kolektiboki bizi eta erabakitzen aldugula. Iritzi publikoa edabideen gandik moldatua da eta jendek ez dakite gehiago zer pentsa edo zergatik edo zertarako bozkatu. Eztabaida demokratikoa ahantzen da, elkar bizitzaren esanaia, memoria kolektiboa galtzen da eta bihurtzen gira azkenan truka daitezken gizabanakoak bezala. Ego eta ikuspegirik gabe, eta beraz gure gizatasuna galtzen dugu. Mundua ulertzen laguntzen ziguten referentziak eta egitura sozialak desagertzen dira. Gutiengo bat aberasten da, seguraski dakizuen bezala, munduko aberatzenen 1%-aren ondareak gaurko egunez beste 1,89%-arena gainditu du. Eta gainera, globalizazioaren eragin hori pairatzen duten lehenak dira behartsuenak, emazteak, pobreak, eta jakinez, eiek dutela ardura gutiena globalizazioaren eragin horietan, eta aldaketa klimatikoari egokitzeko baliabide urrienak. Klimaren nahasmenak segitzen du zalutzen eta larriagotzen, hortarako ekintza zalu eta masibo bat ez badugu martxan jartzen, lur gainean bizi zibilizatu baten baldintzak kolokan ezartzen ditugu. Azkenean klima aldaketa zer da, da aberatzen bizi modu jasanezina elikatzeko, herrialde pobreen lehen gaiak lapurtu eta xautzen dituen sistema ekonomiko horren berotegi efektuko gasen isuriketen ondorioa. Orduan denak bizi duin bat lor dezaten, premiazkoa da logika zaldatzea. Eta
jende askok nahi lukete, edo itzuli, lehengo mundura bere mugetara itzuli nahiko lukete globalizazioaren pojota sumaturik, bizitza joriago, egesago, eta ez hain mehatxagarri baten nostalgia dutelako. Baina zuritxarrez, oraindik gehiago existitu ezingo den mundu baten bila dabiltza. Mende honetako giza eta klima erronkei begira, mugak ez dira erantzun egukienak. Bai, diagnostiko hortarik abiaturik, gure helburua da, ba, lurralde buru jabe bat, jasangarri bat eta solidario baten alde jotzea. Azkunde ekonomiko hori, biziaren behiztapena oztopatzera eta bihurtzeraino iritsi da. Gure bizi baldintzen jabetza kentzen digu. Klima, lurra, ura, airea, etxe bizitza, elikadura, eta bar, historia, elkar antolakuntza. Orduan, baitez badakoa da gure bizi baldintzen ber jabetzea. Lehenik, eta behin, sistema ekonomikoak gehien mehatxatzen dituen entzat. Aterpegabekoak, ama isolatuak, pertsona izinduak, zaharrak. Gure bizi baldintzek ez dute mugarik. Klimarekin hasiz, gainontzeko guzia, horren menpe baita. Beraz, defendatu behar ditugu eta indartu gaur egun gure lurraldeak gudenak hartzeko eta elikatzeko gai izateko. Eta baita ere gure ondotik etorriko diren guziak. Orduan, gure bizien baldintzen ber jabetza hori da buru jabetza deitzen duguna. Bere lurra eta atmosferarekin bat egiten duen lurralde batean bizi nahi dugu. Biziaren zaintza berriz lehentasunetan ezarriko duena, giza neurrikoa. Xede unibertsal horiek gauzatuko dira lurraldean aniztasuna eta haien berezitasuna soziala, ekologikoa eta kulturara kontuan hartzen baditugu. Bizi eremu bakoitzari egokitutako moldeen arabera gure bizi baldintzetaz jabetuko gara. Barkatu, irakurtzen dut gehien bat, ez baitut, oso ongi prestatu. Orduan, hori da, Euskal Herriko borroka sozial, ekologiko eta kulturaletan engaiaturiko biztanle gisa, naturalki Euskal Herria hautatu dugu buru jabetza horien ber konkistatzeko. Eta, beraz, zortzi edo bai, bizi baldintzen atal guzietan buru jabetza hori berreskuratu behar dugu. Joan, lehenik, elikadura buru jabetza. Euskal Herriko laborantza, bertan bizitirenak elikatzeko gai bilakatzea. Etorkizuneko klima gora berei erresiliente egitea. Lurren artifizializazioarekin amaitzea. Handeaturiko lurrak sendatu. Ekoizpena eta kontsumoa berkonektatu. Uraren kudeaketa udalerria itzuli. Hiri inguruetan aldiren guneak elikadura ekoiztera berresleitu. Bigarrenik, energia buru jabetza. Gure beharrak berriz zehaztu, neugitasun eta zuzentasun gehiagorako. Euskal Herriko eguzki, haize eta errekatik nagusik etorriko den energia bat ekoizteko, banatzeko, erabiltzeko elgarrikin erabaki. Gero, etxe bizitza buru jabetza, etxe bizitza duin eta eskuragarri bat izateko eskubidea, bi etxe bizitza ukaiteko eskubidea baino lehen, espazioa eta energia eren erabilera modu eraginkorrago batean pentsatu. Gero, gizakian zentraturiko ekoizpen buru jabetza bat, ekoizpen sistema berbideratzea, transizio ekologikoa bermatuko duena eta pertsonai loratzeko ahala emanen duena, ugalketa lana, hau da, edo zaintza lana eta lan domestikoa, guaino nagusiki emakumeen eskudagoena, aitortu eta hobekio banatu. Ekonomia buru jabetzan lanaren eta ekoizpenaren helburuak zeintzuk diren eztabaidatu, elkarrekin zehaztu gizarterako onurarako diren oinarrizko beharrak, bertokiratzea, ekoizpena bertokiratzea eta berbideratzea, buru jabetza sozialan komunitate zabalak berreraikitzea, elkarren arteko segurtasun bat berreraikitzea. Elkartasuneko buru jabetza, lana eta aberastasunen partekatzea erradikala gure lurraldeen barnean, eta
hori da, klima aldaketak eskatzen duen mundu mailako elkartasuna plantan ezartzea, ajera eginez, ezin biziak bilakatu diren herrialdetatik ihes egiten dutenei. Eta azkenik kultura burujabetza, gure memoria kolektiboa berreskuratzea, gure hizkuntzen eta hizkuntza eta historia, herriaren ohiturak, eta abar. Beraz, gure hausnarketa da, ba, ekintza guzi horiek eramateko eta klima aldaketari oberen auge egiteko lujalde maila dela ekintzarako eremu aproposena. Klima bizi eta lantzen den luga, ura, airea, lantokiak, janaria, atxeden edo sorkuntza guneak, haizearen, eguzkiaren, uraren energia, historia, kultura, hori guziak du gure lugaldea osatzen. Eta ezur mamitzen gaituzten gauza horiekiko loturak alde batera utziak izan dira, edo balio ekonomiko huts gisa kontsideratuak izan dira. Lujetik deslotua den ekonomia garatu da, hazkundea baizik bilatzen ez duena. Orduan gara, bada garaia zangoak lujean berriz ezartzeko. Elkarrekin eta almezain sendoki prestatu datozen arazo klimatikoa jauge egiteko, arazo horiek lagitu gabe karbono fosilen erabilpenarekin. Urritasun, eraginkortasun eta energia berriztagarrien iturriak maila lokalean dira, pizten. Beroketa efektuko gasen isuriketen murrizteko ekintzen 150tik 80ra, eta egokitzapen ekintzen kasik 100ra, estatu maila, baino maila txipiago batean eramanak dira. Alere, mundu mailako baitezpadako elkartasuna bat eraiki behar dugu. Gizadiaren historian, lehen aldiz, mundu mailan, baitezpadako elkartasunaren desafioa pausatzen da, aldaketa klimatikoarena. Estatu batek klimaren borrokari interesik ez izateak, edo berotegi gasen emisioen txikitzen ez parte hartzeak, azkenan, erri guzien buru jabetzaren aurka eraso bat da. Hori da menua, sarritza. Denbora pasatu zaigu, hogeita mairu da, baina hori da pixkat ikusteko nondik bizi zeibilbide egin duen, eta ala gogo eta maila noraino ari den, eta hori da lantzen ari den dokumento bat, ez pixkat, ahalduntze hortan, eskala ezberdinak ikusteko, gogoetatzeko, eta orai hori sarritzen balin bada, gero atal bako txarentzat, hemen atxemaiten diren atal bako txarentzat, garatua izaiten ari da, justuki, aterabide alternatiba zehaz batzuren pista, eta txosten hori aterako da, udazkenean alternatiben egia aurretik, eta kari aurtara ere, denek bizitzen alko duzue hori. Bukatzeko zen, gaiteko erakusteko hor, hori, txikitik eragin, edo guretik, edo lujaldetik eragiten aldugun bezala, beste munduko lujalde guziek ere koherentzia hori edo ahal horiek beren esku hartzeko eta ganatzeko paradak badirela, aldaketa klimatikoak denak batzen gaituen une honetan, elkarlana ere sustatuz, eta bi eskala horiek lantzeko premia da bizkat erakutseko bai txostenean eta bai alternatiben egian. Hortan bururatuko dugu gure saioa, ez denbora gehiago hartzeko, ez da asko ez da beda izan, baina dudak edo balin badituzue, bat guk igorriko dizuegu testoa, azteko loreak edo okango du, eta bi, dokumento batzu badituzue, eta hiru, ongietorri urriaren lauean txirrindulaz, Siberotik goiti Baxenafarrora, eta bostean Baxenafarrotik Nafarro eta Gipuzkoara, bukatzeko 6an Baionan, eta 7an ere Baionan, hau guzia oraino bekio senditzeko, ikusteko, ezagutzeko, partekatzeko, eta denen artean posibidera erakusteko eta indar ahal duntzeko denak. Ileske? Bueno, momentu txoa, eskarri asko Xabier eta naiz. Inork galderaren bat edo bauzue?
bueno, gauza asko entzun ditugu eta bueno, ikasteko denak asko dira. Baina hor aipatu duzutenean lorpen txikiak helburuari lotuak behar dutela izan. Ez dakit, horren adibideren bat edo eman zen ezakete? Bai, bat adibidezen biziren astapeniko bat emaiten alda da, txigindularen ahloan, iria Baiona, Angelu eta Biarritze oso gaizki antolatuak, naiz eta 120.000 biztan leukan, ez zuten alternatibarik eskaintzen autoari. Eta sarrera bat izan zen, ba, hainbat kidek erantzuten. Garraioen kontua latza da, gure herrialdean eta eskualdean haiek duite egiten berotegi efektuzko gazen isurketa handi bat, parte bat, naiz eta aireportuak gehi autoak, eta autoetan ba, bada bakarrik erabiltzaile bat, terdi oso gutxi ezako autoa kolektiboki erabilia, alta gauza asko distantzia biziketez egiten altziren ba. Bat, egintzen inkesta bat, 1000 txirrindulariren gana joan eta bideetan egon eta paperak bildu eta internet etzen garaiatan egin hortan erabiltzen, eta ikusteko diagnostikoa, zein dira arazoak gure egunean erabiltzeko. Bi, hortik landa, ba, txosten bat nun biltzen ziren. Hala, hemen 30 puntu, hiru hirietan, oso latzak direnak nun txirrindula ez da erabiltzen, zenta hau ez du egin udaletxeak, hau ez da segurtasunetan, ez da normetan. Eta hori eraman udaletxei ba, haiek teknikariekin ba, aldatzeko gara parada ukan zezaten, udaletxe hainbatek ukan dute beren itzordua biziko kideekin, Biarritzek ez zuen ez da erantzun. Frustrazioa, erritarrei ez dute erantzuten, eta gutuna igorri, alden guz, kanal guzetarik galdea egin, itzordua egiteko, beste guzekin bezala egiteko, ba, txosten horren validazioa, eta ze egiten aluten, ze aurreratzen aluten. Eta, ba, jakin ginen guk, ba, bizik egin zuela, Biarritzeko udaletxeak, ez zuela erantzuten, baina behar momentuan, lehen aldiko egiten zuela, autoen foro bat, irati erakus gela animale batean, eta orduan, ba, hor, ba, kide batzuk gantzuten ideia, ba, hor, ez da onargarria, ez du kasu egiten egitarrek alde egiten dituzten eta proposatzen dituzten alternatibei, ba, hobekuntza batzuk hartzea ba, gutxiago autoa erabiltzeko eta gehiago alternatiba batzuk txirrindularen erabiltzeko, eta atea zabaltzen du auto gehiago erabiltzeko erakusketa animale bat egiten lehen aldikotz. Eta berrogoi bat kide, larumat goiz batez, ba, animatu ziren, batzu ba, publikoan sartzeko, eta han txirrindulekin eta auto saloinean ibiltzeko, eskupaperak emaiten, eta beste bospasei, teilatutik sartu, eta han jentza gomitatu izan zen ere saloira, ba, tenore zehaz batean, erakus lehioko, erakus azoka hortako teilatutik, pankarta erraldoi bat, Biarritzek, 0 kilometro txirrindulentzat, bizikletentzat, eta autosaloin bat normala ote da hori, esplikatzeko nola horako kontradikzioa da zen, erronka aldaketa klimatikoa gerotagiago onartzen hasia zen garai batean, eta kazetariek ja segidan udaletxea dituzuten, eta udaletxeko ordezkari batek behar zuen egan, bai, datorren astean behar naiz topatu haiekin, harremanetan naiz, eta dena. Bilkura txipietan, ba, hori zen, ba, zonbat militanten lana egon behar izan zen, saiestu, ez ginoen alortzen ere ukaiteko itzordua, ba, 15 begun berantago, itzordua batzen arekin, eta ikusteko ze plano zituen eta dena, eta olako elementuekin, ba, gai hori ere beren zerrendan ezarri zuten, eta itzeman ere egingo zuela zertxo bait, ba, txirrinduren arloan, ba, hobetzeko bere egoera, eta behin itzeman eta gero, bi erlotan behar da, ekin, bat da, itzemanteko, alde honerun zuaiten direnak, eta bi da, itzemena dena gauzatzeko. Eta hor ere beste kanpaina bat egin zen, zenta asko denbora eman zuen, txirrindularen arloan itzeman zituen plan horiek eta hobekuntza horiek gauzatzeko, eta hor egin zen beste kanpaina bat, ez dut, hainbeste menperatzen eta ezaitzeko, nago oso erakargarria dena eta erakus grafikoa zen, ba, eskainiko diogu, udaletxeko auzapezari ba, txirrindula bat, eta horren inguruan egin zen, ba, kanpaina berezi bat, egiteko, ba, guk nahi diogu eskaini bere iria egokitzeko horri buruz eta erabilde zan eta kanpoari buruz ba, komunikatzen zen horrekin, ba, aldi guziz eskainiko zen txirrindula hori pentsari erakutsiz, ekitaldi berezi batzutan ere hori aurrean emanez jende kargazkia emaiteko beren buruarekin txirrindula hau eskainiko dugu udaletxari hobetzeko egoera denen onerako eta dena, eta poliki-poliki udaletxe hori hainbat hilabete zegoen kanpaina zen eta olentzero keman zion abenduan txirrindula eta udaletxeko auzapeza etorri zen, eta olako teknikak, garaipen txipi batzu, bai, eta gero ura etorri zen,
auzapez bilakatu, bere ordezko auzapez bilakatu zen, eta etorri zen ere esplikatzera bere plan, plan hori nola zen, eta zeinetan ziren mugak, eta ala. Eta, eta horrek eman du, ba, utxune bat zen gunea, Biarritzekoa egokitzen hasi dela, baina asko lan egiteko da, eta zen, ala, blokatxe batzu, gutxienez, ja, badakizu hori lortu dela, eta aurreratu dela, txirrindularen gaia ez dela tabu, baina behar dela jarraitu, alternatiba horiek indartzen, autoek ez dezaten hainbeste ba, justifikazio ukan edo presentzia ukan. Atxipi bada, horiek ikondatzen altzera, baina horiek izango dira, ba, beste, beste adibide batzu, beste arlo batzutan garraioari lotua berin bada hori, beste batzu izango dira ere, ba, bankuen inguruan, fosil inbertsioak egiten zuten banko batzuri, ba, agertu ziren proiektuak zituztela, Frantses Bankoak hemen berde presentatzen bere burua, baina Australiako ikatz ustiapen proiektu batean finantzatzaile bezala agertzen. Ba, bizik egin zuen, zuek finantzatzen duzu edo lantzen duzu proiektu bat nuna honen beste tonelada CO2 ezagiko diren atmosferan, zakitzen bat milia, bat kakos bost, zakitzen batetan kalkulatzen zen, ba, guk ingo izkizu, bat kakos bost tonelada ikatz zure agentzian utziko izkizu. Eta horako mobilizazio kanpaini bat izan zen, ba, aierik grafikoki erakusteko zuen lanak hori egiten du zehazki. Eta bankoarekin hitz egin, bankoaren aurrean konferentziak egin, bankoan hori guzti antolatu zen aurretik eta dena publikoki. Eta ba, azken finean banko, bankoak etzuen, ba, igorri zuen bere zuzendaritzari, Parisekoari, elementu batzu eta dena, saretzen asitzen bizirenana beti da kritikatu, proposatu alternatibak, sare lana egin, eta hor, ba, bi kamioi agertu ziren, Teonore zehaz batean, bankuaren aurrean, ba, ikatzoiek grafikoki ezartzen, eta kontua zen gara jartan bat zirela, nazio batuen mailan beste klimari buruzko gailuak, eta gani, ia irudimaren arloan, gehi proiektu hori nazioartekoa, gehi beste batzuk errepikatzen zutela ekintza, ba, badakigu, azteko atzera egin zuela bankoek. Biziren aportazio xume bada, kolibriaren kontua izango zen, baina, horiek du erakuste, ba, bai, gauzatxipi batzurekin, eta buruan emaiten du, ba, bai, inbertsioak, bankua naizta garbi erakutsi bere burua, bankuak ze egiten du diru horrekin, eta beraz ez barin bada hori planetaren gerako, ba, banku hori ez da berdea izango, naizta berak bere bulegoetan oso txukun izan, eta edifizio garbiak ukan, eta ekologikoki nahi duzun guzia, egan da, bankuak ze egiten du, edo aldatzen duzu bankua, edo alda bankuz, eta holako mezuak pasatzeko. Ez dakit garaipen grafikoak ziren.